Bedeinkatua, santifikatua, lehenengo karlistadako buruzagi ospetsua. Herrixearen zaintzailea, San Martzialgo guduan kondekoratua izan zana. Zuhurtasunez josia, Begoñako jauregi madarikatu hartan, girien eskopeta tiro batez hankan zauritua izan zana. Amezkoatako otxoa, Osaba Tomas, Euskal Herriko bibote doktore eta oparoena. Espainiako armadako militar gorenak menderatu zituena, herritar xumeak hartu eta ejertzitua lortu zuena. Europako monarkiengan minesmena sortu zuena, Euskal Napoleona, foruak ez mamitzen zituen buruzagi aparta, ohitura honen defentzailea, Antxo Nagusi berpiztua, Iparra Gerraren inspiratzailea. Zu, karlista, karlista, guztiz karlista. Liberalismo eta kaizko konstituzioaren etxaila morratua, zure ospea ezin ikusi zuten errege Carlos ministrari bekaizti, general Soroizel eta Gorte Saukur ergel eta sautzaien meseetan, Gasteiztik Madren konkistatu eta errege beharri izan ez dedin, Petrikillo Grediaga eta Gredosen gandik opioarekin pozondua izan zena, ohitura honen defentzailea, beti frontean egon izan zena, gure lurraren bazterrak zehatz mehatz ezagutzen zituena, zaldi zuriaren gainean Marte Gerraren jainkoa zirudiena, Don Carlos de Lonortasun gabetaz jakinaren erruz Bilbora bidalia izan zana, Antxo Nagusi berpiztua. Gure foruak ez ditzala haizeak eraman. Amen. Andoni, kakala hostia. Ez bat alizabizu, sartzen beratzen laborategira deitzeko lehenengo, hostia. Zagizte bat, bi urte eman... Bi urte horretu ez da izu, zebez. Aguna, hostia. Katu, bilinez, bilagiteko lan... Unda informia, karriz informia. Karriz bukatu. Da gazta? Gazta ere, hemen da. Enda informia eta hemen da gazta. Bueno, uste nahu eta gero jarretu dugu. Vale, guazen patxaran batatzea, ez da? Salda. Salda horretu. Salda, patxara. Salda patxara. Patxaran esko salda. Nik iraziet. Nik iraziot, buruan emotza. Ni begian. Aia, burua utzi dugu. Maria Cristina, nosko jonez. Puto patxilopez. Bueno, guazen nitea... Experimentu que bidio, Andoni, barrori, experimentu bidio da. Jone mire, 1986 esperimentua. Intxaurrek, insaluz eta manie. Kanta, Xabier Dete. A ber, ez daterako, bi urte pasa dituzue patxaran eta kantu zaharren azten da ez datera. Ez daterako, aukaka bat da. Haika muti, jeikiali, argia den, mirani, baina usia, argia da, kuroilarra, kanpoan da. Haika muti, jeikiali, argia den, mirani. Hostia, Puta mierda. no atos puta. No, lau. Hiru gauza, esan, hiru gauza. Zumalakarregi. Kantu zaharrak Eta patxarana, eta hostia. horrekin sartu behar. Ui. Ziken... Oie, Andoni neska horiek. Neska hoia, Andoni kulpa izango zen, eh? Bueno, Normal, bera bastante arrara zan, vegana edo pacifista edo goztia bat. Zerra vegana. Ez duen animalik jaten. Eta ze jaten usagartegian. Ez da juten zagardotik. Ez dela joten zagartegia? Bai. Hauen laxoria.
zati bat? Ez, bagana, nahi, toak Bai. Bai. Dana ondo? Bai. David? hori gaztak kargamentu lehenengoa hona etortzen garako, azarna jatzen da, Iazabal gazta asko gustatzen zainei gaina, eta horta etorri nahi egin bat. Gaztazalea beraz, bai, amorratua ez da? Borrokatua gaztazalea. Hori, seguratik etorri nahi, hona gazta kargamentu baten bila, eta hoxe, eta ez den sekula txinetik ego. Nola etzan txinebia dugu? Ba ez den sekula txinetik ego, da bete sekretu bat egin egun, baino, nahi, sekula, baino, segurako batzea? Bai, segurako nahi, eta lotxa matita bezatea, baina... Zertan tipo, zer pasatu da? ¿Qué cojones? Sí, hostia. Jarri gratia, garzak esatu da. A ver. Adituek diotenez baliteke Idiazabal gazta saritua kutsatu egotea. Ataunin gazta janduen guztia hiltzen ari da. Harritzekoen ordea hil ondoren berpiztu eta gainontzeko ataundarrak jaten hasiak direla da. Zara. Hila daude, baina ez daude hilda. Nire berdina pentsatzen aizea? Bai. Ah!
Cago en Dios, Jon Tomás! Karriztatora! Karriztatora! Bueno, Josu Antonioren informeak orduan zesaten zuen. Japonekoen terrenoan zegoela osaba Tomas. Orduan behar dugu zombi baten odola. Bai, eta Gaunen, jende guztik gazta guztia, zombi bilakatu aldin bada... baina badau jendea gazta ez duena. Veganoa. Antonien neska. Antonien neska. Orduan, egin dezakegu. Hartu bere neska baitu. Eta eraman Japonekoan terrenora. Erabili reklamo bezala. Zombi bat gerturatzen aldean, odolak entzen diogu. Eta gidaria berriro dugu, martxan! Gidaria berpiztu ezakegu, Zumalakarregi berriz buelta duko dugu. Hori da. Plan maestro. Erra! Adi, hemendik gertu egon behar du. Bai. Ameta! Ezu, sartu! Eskerrik asko. Eskerrak agertu zen. Jon Tomas! Ata etzaiaren argazkia! Odola, atea odola. Bueno, Joseba Andonin informen arabera, hemen dago Sabatoa. Hemen dago, bai. Atxurrak arrizu? Ze atxurra, hostia! Eskuak da hortzak! Venga. Ze ondo konserbatzen du. Vale. Bueno, guazen atatzen. Bueno, sartu euskal zombien odola. A Tomás. Venga, Saba Tomás. A Tomás, ¿te has metido?